Horre sorginek horroztokietan egoten ziren. Horroztokiek... Eta horroztokiek zer dire, Horroztokiek... Horrek alfilerrak eta hori, ez da? Bai, horroztokietan. Eta handik urtetan dedenean, usabari beharra eskatuten izotzean. Beti biharrean egon biharrekoak izitan iziren horrozorginek. Usabari horroztokietan dauzenean ondo, baina handik urtetan dedenean, beharra egon behar izitan izakian. Zer edoa, edo ostantzian, bera usaba koio eta itxosora botaten izotian. Zebe bidera zantzutut. Itxosora. Eta han egon zana, bat, han ezazotxu hau, eta horroztokiko ateko zela, esaten zedien, are gixenak. Eta, ez zeben egin inogaz bere, ez izeben egin inogaz berbari pere, eta horroztokiko ateko zela. Baina, behar eta behar, erain ezian, bera koiu eta bera eroten izo diana. Itxosora. Itxosora. Bai, bai. Horroztokiek, gordezkeron han ondo goten ziren, bai handik eta arezkeron beharra agindu behar izten zakian. Eta aginduten ez badagia beharra, usaba koiu eta itxosora.